diru sarrerak bermatzeko errenta mobilizazioen bidez lortutako eskubidea da. Herri ekimenak, greba orokorra, manifestazio ugari, 60.000 familia langabetu prekario edo pentsiodunek baino gehiagok jasotzen dute. PNV, PSE, PP-ren hitz egiteko borondate ezaren aurrean eta murrizketak erretira ditzaten sindikatu eta gizarte eragile guztien eskaera kontutan hartuta, hemen gauden 8 lagunok murrizketak bertan bera gera daitezen galde egiteko gozegrebari ekingo diogu. Gozegrebaren bukaera berriz Eusko Jaurlaritzaren eta bere murrizketekin amaitzeko jarreraren araberakoa izango da. DBE ez dute maite ez patronalak eta ez pertsona beratz eta boteretsuek. Horrezegatik ezereztu nahi dute 2012-tik PNV, PSE eta PP-ek haren zenbatekoa murriztu dute eta jasotzeko baldintzak gogortu eta hura arautzen duen legea etengabe hausten dute. Arrazoi guzti hauengatik 8 lagunok Bizkaiko gizarte kolektibo ezberdinekin batera ezetz diogu orain arte burututako murrizketa politikei. Horrezegatik martxoaren 24a ostiral honen geroztik arazoak 25 emakumeen plazan Bilboko areatzaren ondoan Lanaja deritzan zubian La Concordia Feberen geltokitik hurbil kokatuko dugu elkartasunerako karpa eta gozegrebari ekingo diogu berton. No tragamos con el recorte del 7% a la RGI, pero tampoco tragamos con que curiosamente una ley aprobada en Madrid, que es la subida del 8%, hoy el PNV diga que le impide subir a ellos el 8%. No tragamos con utilizar el racismo y la xenofobia como cortinas de humo para quitar derechos al conjunto de la población. Lo que ha dicho esta semana el gobierno vasco de utilizar la firma con el dedo digital a la gente de la RGI, si lo diría Trump, sacaríamos cantares. Es igual de fascista, lo diga quien lo diga. No tragamos con tapar el fraude fiscal. No tragamos con la condena a la miseria y a la exclusión para miles de personas. Y frente a esto, de manera indefinida, nos declaramos en huelga estas 8 personas.